Bermeoko Udalak eta AEK eta Gotxon Garitaonaindia euskaltegiek urtero elkarlanean antolatzen dituzten guraso eta etorkinei zuzendutako euskara ikastaroetan izena emateko epea zabalik dago irailaren 30 arte. Gainera, 2020-2021 ikasturteko matrikulazio kanpaina ere abian da dagoeneko. Ikastaro guztiak indarrean dauden osasun eta segurtasun neurri guztiak beteko dituzte. Gurasoei zuzendutako ikastaroen helburua da familia bidezko transmisioa bermatzea eta euskara ikasteko erraztasunak ematea. Helburu hauek lortzeko AEK euskaltegiak eta Bermeoko Udalak urteak daramatzate elkarlanean. Gurasoei zuzendutako ikastaruen helburuen euskerie etxekoen arteko harremanetan ohiko tresna bihurtutie da. Gure herriko ume eta gazte asko alperreuren ikasketak euskeraz egin, giro erdaldunien bizi diez. Eta hori da, apurbet, euren gurasuek aukerarik eukiz ez dauilakon euskeria ikasteko. Orduen, helburu honetan, buru belarri gabiz urtietan zehar, AEK euskaltegize eta Bermeoko Udala. Guraso eskolak, erabilera eta normalizazioa aipatu duzu, urte asko eta asko dire eskaintzen direna, horrek udalak diruz laguntzen deuz, eta orduan matrikula 20 eurokoa da. Bai. Oso matrikula txikize da, ordaindu behar dana. Horbe, edozein mailatako eta helburutako gurasoak izan lehik ez. Bai, egize da, hasieratako mailatakoak izaten direla gehizenak, baina egon dire alfate betatzera etorri direnape bai. Hori beba da erabilera handitzeko modu bat, ezta? Igual guraso euskaldunek izen bai, baina alfabetatuta ez dauzenak eta beste zeu zer behar dauenak orduen edozein eratako gurasoak izan lehik ez. Bai, adin, jatorri, maila edo helburudunek. Etorkinei zuzendutako ikastaroa Bermeoko Udalaren eta Gotxon Garitaonaindia euskaltegiaren arteko elkarlanaren fruitua da eta bere helburu nagusia da etorkinei euskara ikasteko aukera ematea integrazio errazago bat izan dezaten. Abek garatutako AISA metodologizen bitzartez, komunikatzeko oinarrizko gaitasuna landuten da ikastaro honetan. Orduen, Leire Inigok azalduko dozkuz ikastara honen, nondik norakuek. 120 orduko ikastaro izeten da, eta astien 4 ordu emoten duguz. Goizez eta arratsaldez okitzen duz klasiek, eta, eureko 27 euro da 50 euro pagabi dauiez, eta horregaz, liburu bi, iztegi bet, eta matrikulie pagaten dauie. Horretaz aparte, guk geuk be materiala eta sortuten du eta fitxek emoten txaguz. Ahoskuri emoten txagu garrantzi gehizen eta saiatuten gara ikasitaku eta eurek praktikatzie. Eta normalien batalde txikizek eta izeten dizelez, aukera ezin hobi edakoie praktikatzeko. Urtien zehar 3 azterketa eitzen dauiez, eta azkena proba eskero, titulue lortuten dauie, abat mailekue. Azken urtietan, jente desente ibili da, eta ikasketa prozesun be jarraitzen zaubie, eta hori seinale hona da. Gustora ondizelakon, eta gustatzen datzoielakon be hizkuntzie edo zer dan. Ikastaro hauetan izena emateko epea zabalik dago irailaren 30 arte. Matrikula Udalaren Beraz bulegoan egin behar da. Ordutegizek, Beraz bulegoko ordutegizek diez, irailien 15 arte, astelenetik barikure 8 ordubitz erdizetara. Eta irailaren 17 aurrera, astelen, eguazten eta barikuetan 8 3 eta eguen eta martitzenatan 8 ordubitzetara eta arratsaldez 4 6. Matrikula egiteko beharrezkoak direnak eta eskuratu daitezkeen diru laguntzei buruzko informazioa jasoko dute euskaltegietara joaten direnek. Izan ere, ABek, Udalak eta Bizkaiko Foru Aldundiak diru laguntzak eskaintzen dituzte ikasleek ordaintzen duten matrikula gastuetan ahalik eta erraztasun handiena izan dezaten. Azkenik, hizkuntza eskolak eta AEK eta Gotxon Garitaonaindia euskaltegiek 2020-2021 ikasturterako matrikulazio kanpainaren berri ere eman dute. Hiruen eskaintza oso zabala da.
Izan ere, euskara maila guztiak eskaintzen dituzte eta ordutegiari dagokionez ere aukera zabala dago. Euskara ikasteko 3 aukera daoz. Euskaltegi 2 gehi hizkuntza eskola. Eta aldorretatik zoriondu bermiotarrak. Eta, bueno, gure eskaintzari buruz errezan, matrikula ofiziala behintzaia zabalitaukagu, irailaren batetik, eta, nahiko komplexua izaten da, ze fase ezberdinak egoten dira, baina importantiena lehenengo fasia da batetik 28. Horia zabalik dago. Plazari gehienak hortxe hartzen dira, baina alanda guzti, soberan geratzen dan guztia, urtarrilera arte horre ongo gara matrikulak egiten. Gero, hemen preziari buruz, esan behar dugu, bueno, iaia doakoa dela, eta, bueno, logikoa da, hezkuntza sistema publikoaren barruan dagoelako hizkuntza eskola.